gure lanan balorazioa, ni pentsatzen lan hona egin degula. Gure zailtasunak eta mugak eduki ditugu, eta bestiak beste, naiz eta gehiengo osua eukiez, gehiengo osua baleuke bezala lan egin dabe, eta lehen esan den bezala ez dabe oposizioak egin elkarlanerako espazio ondirik zabaldu. Hori hola izan da, guk etengabe modu eraikitzailean saiatu era parte hartzen eta proposamenak itzen, eta nik esango nuke lan hona egin degula. Beste bigarren parte horrena, lehen esan dut, gu gobernantza eredua aldatzean aldekoa gea, eta udaletxian lau urtean behin bozka eman, eta gero ia lau urtean nahi da nahitxeko zera bezala ez dugu ulertzen guk politika, gu nahitxeko genduke, azken baten gu ez daukagu, guk gure idea, ez dakit, gure interesa da batez ere danon artean, danontzako alik eta, ez dakit, zerbitzurik onenak jartzia, zerbitzu publikorik onenak jartzia, eta horretarako jendean parte hartzea ezinbestekoa da. Inkluso nik esango nuke jendean parte hartzerik gabe gauza asko eta asko egin gabe geratuko liakela. Jendeak ez baduna, ez dago egin. Orduan hori izango zen gu planteatzen duguna. Gero saiatuko gineak gai importantiak eta daudenian herri galdeketa kantolatzen, edo parte hartze prozesuak gai desberdinen inguruan. Hau da, demokrazia ordezkatzailea gaur egunean dagoana, eta askotan gaizki ulertzen dana, edo beste hori demokrazia parte hartzaile hor da, gu bigarren horren alde egingo genduke, eta etengabe saiatuko ginateke jendearen babesa bilatzen gauza bat aurrera eramateko. Eta ez dakit, gero legalki ze aukera dauden gauzak itxeko, edo ez dakit olako kontrol saioak guk garbi daukagu, bai gu haudenean eta bai beste batzu daudenean, zenbat eta kontrol publiko handiagoa izan, gauzak hobeto itxeko arriskoa dagoela, eta hori da azkenean lortu nahiko gendukena. Jendeak implikazio gehiago eukitzia politikan, ze horrek oso konotazio txarrak dauzkan gauza horrek, gero dauzkan implikazioa dauzka. Batzuk iaia nahi dabe nahitxeko zerakin sentitzen diala, askatasunakin, eta hori diru publikoakin ez ditzakeola izan behar.